Arratzalde ondanoi eta eskerrik asko etortzearren. Partaidetza batzordetik sortuen dagigun partaidetza gunia eta udan aurkeztu zen. Ordu nintzean Udalerriko eragile ezberdinekin hainbat bilera. Eta, guain ja mainguru batzuk antolatu ditu. Gaurkoa kultura ingurukoa izangoa, gero Zapatuan Geoparkeak antolatutako jaialdixan barruan ere baitzaldi batzuk egongo ja. Harri eta herri zen hau jaialdixak, hori Zapatu honetan 6an. Datorren hastian hirigintzai buruzkoa izango da hemen bertan baita ere 6etan. Eta 18an, hemendik 2 aste barru, Itziarren Euskal Landa ekonomiai buruz. Orduan, ingo dituguna da, saio hauek grabatu gero webgunean jartzeko eta hemen nago jendiaz gain, beste herritarrek ere aukera izan dezaten. Hemen hitz egiten denei buruz informazio hori jasotzeko, hausnartzeko eta bar. Eta, gaurko saioakin hasteko aurkeztuko izkizuet baterikan Ale Zurrillas eta Lourdes González, ezagutzen dituzue Bixa de Barra, Kulturelkarteko kideak, eta gero Aitor Bengoetxea Torresen Azpeititik, Kulturaz Kultur Kooperatiboan izenean edo, baina horren barruan ere irakasaruko du, San Agustin eta Kultur Maia eta Dinamoa, eta handa den dinamika ezberdinak, zein esperientzia esan duten Azpeitin, eta pixkat eredu moduan edo hartu daiteke, gero azkenean herri bakoitzetan moldatzen da, baina esperientzi bat bintzat eukitzeko. Eta baita eskerrak eman Kulturelkarteari, berezik Iturriri, askora dut dugu lagunta. Eta, behaik itzen gaute lehenengo, eta gero tarte bat izango duguna izan ezkio, gauza galdetzeko edo ekarpenak iteko, bale? Ez dakit entzutean. Arratsalde on, ni esker ere gonbiteagatik. Gu pixka bat prestatu dugu presentazio moduko bat, batez ere, beste mitzoratuko eta. Prestatu dugu aurkezpen moduko bat, batez ere, Debako kulturgintzan errepaso txiki bat egin nahian. Egungo egoera aztertu edo kultureraien osasuna eta irekita dauden prozesu ezberdinak aztertu nahian, eta batez ere etorkizuneko erronkak eta honekin lotutako gako edo inkognitak argitzen juteko asmoz. Hortarako, lehenik eta behin, ingo dugu Kulturelkartean eta Kultur Maian bi esperientzia hauen errepaso txiki bat, eta hortarako, Lourdesek lehenengo Kulturelkartean egoera eta ibilbide historikoan inguruko azalpen txiki bat. Kaixo, guztioi. Bi Kulturelkarteko diruzaina naiz momentu honetan, eta entzeingo dut nondik gatoz eta zer da Kulturelkartea. Entzeingo dut erderaz, eta, hasteko José Manuel Ostolaza era un indiano que hizo mucho dinero y donó al pueblo de Deba el edificio y dinero. Durante 20 años llegaba a Deba cantidad de dinero para realizar actividades culturales. En el año 2000, hace unos más de 60 años, se fundó la Fundación para el Fomento de la Enseñanza y la Cultura de Deba, que es Kulturelkartea. Después de los 20 años que se recibía el dinero, se formó un grupo que estaba en la junta directiva, una fórmula para conseguir dinero para que se pudiera seguir manteniendo la fundación. Hasta la crisis de 2008 se recibía bastante dinero de los dividendos de las acciones, y a partir de 2008, con el tema de la crisis, se
ese dinero fue bajando. Pero se han realizado muchísimas actividades culturales. Se ha colaborado con la mayoría de las asociaciones culturales del pueblo. Cada vez que una asociación cultural necesita el salón de actos o las asociaciones de vecinos, pues está a disposición de quien lo solicita. También se dan cursos de manualidades y de pintura en el último piso. La biblioteca pues está ahora que se utiliza para hacer como aula de estudios y para dar cursos. Y también se han realizado jornadas del patrimonio sobre Oteiza, sobre Ostolaza, las primeras jornadas del Paleolítico de Deva, la colaboración con el ayuntamiento, con la actividad que se llama Kulturekin, que una vez al mes, aunque ahora está paralizada por la pandemia, se va a volver a retomar, pues se realiza una actividad cultural dentro de este salón de actos. También se realizan cursos programados por el ayuntamiento dentro del edificio. Colaboramos también realizando los conciertos de Jazz Blay, con Deva de Cine, que partió de una iniciativa desde el Cultura del Cartea y se formó una asociación. Entonces tenemos cine los domingos en esta sala. También se realiza todos los años la celebración del Día del Libro. Se publican 2 revistas Deva cada año. Entonces se realizan muchas actividades culturales, pero siempre pensamos que esto debía de cambiar. Primero porque falta relevo generacional. Los socios pues no participan mucho en las actividades culturales y nosotros realizamos las actividades culturales, pero pues nosotros lo que creemos que puede venir bien, pero no qué es lo que necesita el pueblo. Y vimos que había una necesidad de realizar un cambio. Por otro lado, el edificio pues es un edificio que está bien, pero es antiguo y necesita una reestructuración importante porque tiene problemas de accesibilidad, pues le faltaría ascensor y de renovar pues muchas cosas. Cuando Alex Currillas nos propuso participar en la Kulturmaia con el resto de las asociaciones del pueblo, nos pareció muy bien participar en esta y vimos que por parte de esa Kulturmaia se podría dirigir un poco el cambio que estábamos viendo que era necesario para el cultura y para el pueblo, ¿no? Porque se necesita un espacio de reunificación de las asociaciones y qué necesidades culturales tenía el pueblo y cómo podríamos nosotros aportar con lo que teníamos. Así que contratamos a Alex como dinamizador para que nos ayudara en este proceso, pero es verdad que nos faltan pues eso, herramientas para liderar ese proceso de cambio, y en ese proceso de cambio es en el que queremos ahora trabajar y por eso estamos aquí. Bueno, te paso. Bai, Lourdesek pixka komentatuan hilotik, 2019an Kulturmaia sortu genuen. Azkenean Kulturmaia izan zen herriko kultur eragile ezberdinen topagune bat. Lan lerro ezberdinak finkatu zian hasieratik, oso ezberdinak, eta azkenean genuna izan zen kultur eragile ezberdinak batu, eta bakaitzak saskan gabeziak eta asmoak eta helburuak partekatu, eta zentzu hortan lan lerro ezberdinak jarri zian martxan. Alde batetik, azpiegitura falta dela eta jarri ginen azpiegitura bat lortzeko prozesu bat bideratu. Jende ezberdinakin batu ginen eta aukera ezberdinak
aztertzen hasi ginen. Gero ere, argi ikusi genuen azpiegitura etzala gure gabezia bakarra, eta eragien koordinazio espazio bat eta erabaki gune kolektibo bat ezinbestekoa zala, eta zentzu hortan lania jarri ginen ere. Kultur maila, oin momentuan pandemia dela eta pixkat stand-by egoeran geratu zen, baina martxan hasi ginean nik uste nahiko emaitza onak lortu zitula. Guztira bilera batzutan 40 pertsonatik gora batu ginen, eragile oso ezberdinetakoak. Ordura arte eragileen askon artean ere elkarrekintza handirik ez genuen euki, eta topaleku hori itzaki bat izan zen ere disiplina ezberdinak lantzen dituzten eragileen arteko harremanak sustatzeko. Eta zentzu hortan, egungo egoeran, nahiz eta proiektu hau pixkat stand-by egoeran egon, nik uste garrantzitsua edo bere garrantzia eukizula eta badakala, eta kultur mailan ateratako hausnarketa eta hasierako lan horiek laga dutela poso bat herriko eragileengan, eta era berean mentalidade aldaketa bat edo dinamika aldaketa bat zentzu askotan eman dela. Kultur maila sortu arte, askontzat igual pentsaizina zen de barrok eta txistulariak mai baten bueltan elkartzia, edo gazte asamblea eta ipuin kontalariak mai berdinean esertzia. Azkenean lan esparru edo dinamika ezberdinak dituzten eragilea dialako, eta zentzu hortan aurrera pausoak eman ziala, eta esango dugu paradigma aldaketa bat ere eman zala. Esan deten bezala, kriston plangintzen genuen, baina COVID-an asuntuakin pixkat gure amets horiek zapuztu ziren. Baina danetik ikasten da, eta zentzu hortan geratu gaitezen horrelako esperientzia batek lagatzen dituen pozoekin eta gauza positiboekin eta ikasgaiekin, eta horregatik hontan sakondu beharra dakar. Pixkat gu plantatu eguna aurkezpen horrekin da alde batetik kultur maila eta kultur elkartean egoera edo ibilbide hau azaltzia, eta ekarri nahi dugu batez ere egungo egoeraren azterketa batera, eta hau erabili nahi dugu hausnarketa kolektibo bat bideratzeko, eta dauzkagun zalantzak argitzen joateko. Egungo egoera dagokionez, hauek, hemen kriston zerrendak hau, baina hemen ez dugu ezer berririk aipatzen. Hau guztia, hausnarketa kolektibo baten ondorioz ateratako ondorioak dira, eta guk pixkat jaso ditugu egoera laburtze aldera. Nola dago asuntua dela. Alde batetik, gauza oso positibo bezala aipatu beharra dago, Debak sare asoziatibo edo elkarte asko dazkan herri bat dela, eta zentzu hortan posik egon gaitezkela. Guztira egun kultur elkarte baino gehiago dazkau, eta ikusten da, eta aurtengo udan herrian egondan dinamikak ere ala adierazten du, gauzak egiteko gogoa egon badagoela, eta ilusioa, eta dazkagun mugak asko izan da ere, dinamika txukun bat martxan jartzeko gai bagea da. Zentzu hortan, nik uste begi biztakoa dela, uda hontan, edo aurreko uda berritik, pandemiak lagaduanetik, herrian eduki dugun kultur jarduera oso paroa izan dela, zentzu askotan. Eragile askok
beraien jarduna pandemia dela eta beraien jarduna eten zuten, eta egoeran aldaketak sortu duan ilusio horrekin, indar askokin bueltatu diala, ez? Begibistakoa da, aurreko urteko udaberritik, bai Alamedako karpan eta bai herriko beste hainbat lekutan, egondan kultur dinamika, ez? 1000 ekimen egon dira, eta zentzu askotan, eta gure iritziz behintzat, inoiz baino ekimen gehiago egon dira, eta nahiko paradogikoa ere bada, ez? Justo egoera txarrenean, edo muga gehien egon dian momentuan, erabili dugula trampolin moduan, ez? Baina, hau oso polita da eta zentzu hortan, bai arro egoteko kontua da. Baina, kultur mailan aurkezpenean erabili izan metafora bat ere onera ekarri nahi izan dut, dala Deban familia desegituratu bat gerala. Bere garaian, aipatu zen kultur mailan, azkenean Deba berala familia handi bat bezala, ez? Familian bertan ere, oso ohikoa dira, aitak txistua jotzia, amak dantzako ez dakize taldetan egotia, azkenean laste-borraste bat egotia eta danok zehozetan egotia, ez? Zehozetan bai, elkarrekin bazkaltzen dugu etxean, baina ez gera mahai baten bueltan esertzen kultur egoeran inguruan hausnartzeko edo erabakiak hartzeko, paradogikoa da. Zentzu hortan, egoera aztertze aldera, ikusten duguna da interes amankomuneko gaien inguruko lanketak egiteko gaitasunik ez dakagula, koordinazio gunerik ere ez dagoela horrelako lanketak egiteko, eta bakoitzaren kultur jarduna ez solapatzeko. Era berean, dauden erabakiguneak ez diala guztiz efektiboak edo ez dagoela, horrelako plangintza bat aurrera eramateko erabakigune kolektiborik, eta Lurensek esan duan arira ere, ekimenak antolatzeko gune egokirik askotan ez egula topatzen. Ez dakizen bat hilabete guazen Alamedan karpa batekin, eta, ondo dago karpa egotia, aukerak ematen ditulako gauzak antolatzeko, baina ez da soluzio bat. Orduan, zentzu hortan, mugatuta gaude. Eta era berean, ikusten duguna da, guzti hori forma emateko eta horrelako proiektu kolektiboak martxan jartzeko, ez dakagula tresna nahikorik. Danok ikusten dugu garri kulturgune bat behar egula, danok ikusten dugu garri koordinatuta egon behar gala, elkarlana sustatu behar dela, eta horrelako gauzak, nik uste, instituzioetatik hasi eta elkarte guztietak, ideia hori badagola, hori bai. Dan hori geratzen zaigu oso handi, asunto hau, eta dano gaude oso galduta. Zentzu hortan, ondo dago ere horrelako espazio, hausnarketarako espazioak sortzea eta martxan jartzea, honen inguruko hausnarketa ezinbestekoa darako. Baina, hori, pixkan mugatuta gaudela, ezta? Eta bukatzeko, zerbait egin nahi baldin badugu, ekuazioan argitu beharreko inkognita esente daudela, eta esparru guztietakoak, ez? Hasteko, erabakigunea zein izan behar da, eta, eskema hau nik asmatu dago gauza bada, baina erabili nahi dut ere zuri gantzua botatzeko eta, zuen esperientziatik ere horrelako gakoei zeirten bide eman zaien jakiteko edo galdetzeko eta zalantzak plazaratzeko. Eta, gauza ezberdinak identifikatu ditugu alde batetik, erabakiguneari dagokionez pentsatu behar dugula erabakiak hartzeko moduan eta zein izan behar den erabakigunea. Azpiegitura ere, pentsatu behar dugula zer nahi dugun, ze aukera ditugun, nola egin aldan, bideragarria dan, eta guzti hori. Errekurtso aldetik ere,
errekurtso ekonomiko ez gain ere, errekurtso giza baliabideak ere oso garrantzitsua dira, eta hausnartu beharko genuen ia zertarako prest gauden eta horrelako proiektu baten atzean dagoen lan guztia, eta nola bideratu halko genuen horrelako gauza bat. Eta, azkenik, harremanen inguruan, ezta? Nola koordinatuko geran, elkarlana nola sortu, eta eragile eta instituzioen arteko harremana nolako izango dan, eta ze pauso emango dira. Eta besterik gabe, zure txanda, egin dezu? Ez dakit aportazioriko galderarik edo ez dakit formatuan nola iguan, baina Eko nuke bintzate gaurko saio bizatea lortzen duen zerbait baliagarria edo gutxinez. Euskate mila kontu kontatzeko, baina bintzat zerbaitetan baliagarri bada nahiago nuke. Eta moztu behar bada, edo saltatu, edo irauli, edo nahi dezu. Baina bintzat etxea joatea hola, argizki txiki batekin. Ez dakit, saiatuko naiz bideo bat jartzen, ez badut imabil badurra zaitzen deu. Audioak ez dugu egin importa. Gako batzuk bezala ikustarazteko azpeitean dugun eskuartan duguna zertan den, ez? Beste gabe. Agertzen dira gako batzuk pixkat ereduaren inguruan. Bateratzen ditu ere, dinamikak, espazioak eta pixkat hori azaldu da. Beste gabe, spot bat ematezu, pandemia horreko zer bat. Horreko mobila horiana. Hori da. Ez nekin guztia nola antolatu orduerdi baten edo azaltzeko eta eskatu dituan galdera batzu irantzunez antolatu bizkat jarduna. Baina benetan, mostean ega zuen bazain moztu, galdetu edo kexatu edo nahi dezera. Noiz nola identifikatu zen azkeitean kultura egitura edo sare baten beharra. Azken finean bakizu azkeiten ondoan gaude, ni erdita bina naiz edo, esaten dute. Ez dakit. Pixka bat ezagutzen dut
herri hau, apur bat, eta, bueno, beste gura da historio bat, eta ea zerbait baliagarria den zuen historiorako edo. Azken finean, bueno, lehendik ere orain paraturtere etorri ginen, egon gara harremanetan, batzuekin eta besteekin ere tartean, eta, bueno, postuna ez gutxienik kultur maila izeneko zerbait dagoela, guk orain 15 urte edo sortu genuen, eta balio izan digu behintzat, bueno, hori da izena, gero da izanak balio behar du. Orduan, bizkat, noiz nola identifikatu zen besterik gabe, Agian aspergarria baldin badira gatean, mesede moztu eta guazen beste zerbettetara. Aurrez gurean badago 97 edo Uztaren kultur koordinadora bat, edo egon daiteke bezala kultura elkarte bat, edo lehendik dagoen jardun bat, saiatzen dena, pixka kultura koordinatzen, gauzak egiten, baina, gero ja, kultura eragileen dispertsio handi bat, honek apur bat biztanle gutxiago ditu, gurean 15.000 oantxe iritsi gara, baina, herrietako errealitatean ikusten antzeko dela gure erkidegoan eta inguruan, ez? Orduan, azken finean gero, 2005 inguruan estrategia dan komun baten eta egitura propioen beharra ikusten duz. Zergaiti, nik uste ordu hartan eta aurrez ere, pixkate soziologik eta politikoki ikusita ze testu inguru denuen eta horri lotuta kultura nola aritzen den edo nola egituratzen den, bazela dikotomia handi bat edo beti badaude administrazioak eta herri eragileak edo jardunak, hau da garbi izan da, udala dago alde batean daude kultur eragileak, berdintzen musikariak, antzerkia, dantza, berdintzen jardun, eskatzen eta da pinponeko partide bat, eskatzen dizu zerbait, ematen diazu, ez laguna bazara bai, estatusak daude, herri guztietan daude zer horiek, ez? Tira-bira horiek. Orduan ikusi genuen egiteko beste modu bat behartzela. Betiko pinponeko partida horrek ez zuela zentzu handirik edo, orduan gero estrategia partikular bat egin nahi izan genuen. Orduan, jarraitu uzake, baina hor ikusi zen nintzen zerbait ez zuela funtzionatzen. Eta orduan 2006an sortu horren azketiko kultur maila. Gako batzuk zertarako, azken finean hor aipatu da non dago erabakigunea, bat ze hor galdera bat edo, ez? Edo gakotakoak, erabakigunea. Noski, askotan boterea eta dirua dagoen lekuan, azkigiturak, botera dagoen lekuan dago erabakigunea, ez? Orduan, gure nahi izan zen beste erabakigune bat edo erabaki ardatz hori mugitzea, nintzat. Zer plantatu zen kultur maila? Gure kasuan, udala kultur mailaren parte da, kultur mailan 22 bat kultur elkarte daude, gehi norbanakoak, bere hortan, bere garaian, aipatzen genuen, benetako zare sozial bat edo sortu genuen, oraindik ez zaten Facebookak eta ez zaten horrelako historiak, ez? Zare sozial fisiko bat. Orduan, bai, zer nahi izan genuen, lehenengo gakoetako bat izan zen kultur maila horretan udala egotea. Ahotsa bazuen, botua ez zuen, edo ez du. Orduan, hor lehenengo pixka jugada edo. Hau da, goazen sortzera maila bakar bat, non denok gauden. Alderdi guztiak zeuden eta daude. Hau da, legealdi aldaketan ere, sartzen dira dauden alderdiak. Esan dezagun nik garbitzen dut, gurean, hasi ginean EAJ zegoen, edo Aralar zegoen, edo beste alderdi batzu. Egun aldatu da, egon ziren aldaketa ezberdinak, horren Bildu dago, eta beste alderdi daude, EAJ eta daudenak, kultur mailan ere, bai? Beraz, hor sortu denen foro horretan, kontua zertzen deno genekien denetaz edo, hau da, aman komunen hasi ginen pixka partekatzen informazioa, beharrak, diagnostikoak eta bar, orduan sortu zen pixkat hor presio gune bat edo, eta erabaki gune bat, pixkanaka, non, udal alderdik ere bazekiten informazio guztia, eta bazekiten proiektu den berri, orduan, posizionatu behar ziren, bosketak zeuden, bera egitzen bozketari baino saiatu hartzen beste konbentzitzen, eta behintzat batera. Hau da, ez zegoen udalean gune bat eta esan dezagun herrian beste bat. Aparte daude, udaleko kultur batzordea, kulturtenkaren bulegoa eta bar. Baina hori gehiago eta resna moduan. Saiatu ginen erabaki gune izan zedin kultur maila. Hori izan zen gakontako bat. Ez dakit, gero jarraituko ez. Baina nola eta noiz, pixkete hortik zen. Orduan gero ja, hasi zen 2006, 2007, horre bertan taldera gile bat antolatzen eta bat.
horrela jarrituko bestela kriston txopa sartuko dut. Bueno, betiko bileritiz hori, eta zein dinamika baliatu ziren gaur egun kooperatibak barne biltzen dituen ekimenak martxan jartzeko. Gaur ziurrenik nahaztuta joan gozate etxea, ze, azkeiten esan dezagun herri dinamika bat kultur mai bezala eratu, kultur mai horrek kooperatiba bat sortzen du, eta kooperatiba horrek kudeatzen ditu gaur egun 3 eraikin, Vila San Agustin Kulturgunea, Sorasu Antzokia eta Dinamoa Sorgingunea, gehi bestelako baliabide batzuk, bai? Baina, orduan horre ikusiko ditu sujetu agente desberdinak eta beraz, zein dinamika baliatu ziren, pixkat kultur mugimenduaren dinamizazio hori, gurean gakoa izan zen, uste dute kultur maila sortuta segituan eskatu genuen, geure kultur teknikari propioa. Orain agian gehiago ikusten dira, dinamizatzaileak, koordinatzaileak eta horrelako orduan ez zegoen, nolako figurak ez zegoen. Gehiegi eta orduan esan zikutan, zertarako behar duzu badugu eta udalean kultur teknikari bat. Ez gure dugu gurea, gure dinamika dinamizatzeko eta pixkat behar genuen hori ez. Informazioa zabaldu, aurre hartu eta pixkat egunerokotasunean pixkat haitxurra arituko zen hori. Beraz, hori jartzen teknikari propio bat lanerako, eta gainera udalak horretu ezala, eta lortu behuen, jornada erdiz edo egon zen, eta gaur egun badago, kultur maiko teknikari. Kultur maiko talde eragile bat, edo talde motor bat jarri genuen abian, eta bertan zeden eta daude kultur talde desberdinak, errotazioan, konpromesu minimo batekin, astero bilduz, eta pixkat horre gozten da, zatirik handiena, eta hortik kultur maiko talde eragile horretan, ere, kasu honetan kultura batzorde burua, batzorde burua dago, ere. Beraz, udalarekin transmisioa zuzena da, beharrak, horri lotuta baita ere gardentasuna, informazioa askatzea, denbora guztian, ze behar da, ze azpiegitura ditugu, azterketak egin behar dira, zein dira baliabideak, zein dira aurrekontuak, zertan erabiltzen dira, eta hor hasten da ere, herriaren desmontatzen, ez? Esan dugunaz, estatut daude, batzoi ematen zaia, besteia, eta nik ulertzen du familia handioa bezala, eta denak jaten ematea eta negarrik ez izatea, ez da arraza ez. Baina, egin behar horrelako dantza edo ekilibroa. Eta, egiturak eta komunikazio kanal zuzenak, bai barne buletinak eta horrelako kontu asko. Eta etengabeko lanketa pausoz pauso. Bai hor pixkanaka, estrategia bat edo joan ginen, zago ez da bi eguneko kontu bat, ia pentsatu behar duzak marka bat, edo bizta joan behar da urrutira, estrategikoa dira kontu hauek eta pertseberentzia eta horre egotea eta pixkat garrantzitsua den bezala egunero elikatzea edo egotea ez dakit noiz jaialdi bat, ez dakit nori laguntzea, ez dakit zuzeneko ekintza hori ez, baina behar da estrategia eman komun bat eta batzuetan egia da, hau politika da, hau kultur politika egitea da. Berrintze bandera, kolorea, berrintze ez nola ulertu da. Baina, ni politika ezala ulertzen dut, edo kultur politikak egitea. Galdetu da, zaigu dolari ze kultur politika duzu. Zein da, zure programa, zer babeste duzu, zer ere duzu, zein dira balioak, zein dira baloreak, zertarako baz. Horrek ez du zanek kulturmean osoak hau bat ez denak onartu dutenik eta dena batera daudenik, baina guazen oinarri bat adostera gutxienik, bizikidetza edo kultur bizikidetza emateko eta horren gainean eraikitzeko. Baina, azken finean informazioa oso garrantzitsua da. Eta bizkatek gardea jokatzen ari garela eta azken finean da apustu bat, udalak ere egiten zuena, hemen eragile nabarmenako dira kultur dinamika eta kasu honetan administrazio aldetik udala konfiantza hori. Informazioa ematen ustea, baliabideak, eta azken finean aukera bat sortzeko baldintzak ematea, ez da? Zein inflexio puntu azpimarratuko zenituzke, kulturmaia sortze bera izan zen gure gakoa edo hanka sartu, edo sartu beto, ez da ezkio, baina kulturmaia sorrera izan zen gakoetako bat. Nabarmena, gainera hori izan duan pixkanaka, hasi ginen nik uste herri gehienetan bezala, badaude egiteko modu batzu, badaude bulego batzu, badaude erabaki batzu, ulertzen duguna herriko baliabideak, berdin da azkigitura, diru publikoak, herriaren baliabideak modu batera kudatzen dituenak,
orduan plantatu nuen kudeatzeko beste modu bat, beste formula bat, eta orduan pixkanaka ikusi nuen nola bulego horretan hartzen ziren erabakiak kultur mailera joan zela ardatz hori, botere ardatz hori mugitzen. Zergatik, asko ginelako, mota asko daude hor jokoan, beste aniztasuna zegoelako, eta aniztasun horretan, garbi izan da, zeuden bost isturari izdakizeik horretakoak, zeuden zineklubeko frikiak, zeuden musikari tximaluziak, zeuden denetarik ez, orduan, herri denetan ez da, orduan. Aniztasun hori ziurtatzea hori izan zen gakoetako bat. Hau da, pixka denen representazio edo denen foro bat bezala. Nahiz eta denak ez dauden beti zera berdinarekin, indar berdinarekin laneako, baina beti ateak irekita. Talderagilaren osaketa eta teknikaren kontratazio hori izan zen gako kualitatiboa genuelako profesionalak esan dezagun norbait horretan lanean egunero. Bestetik kooperatibaren sorrera eta San Agustin kulturaren irekiera, hori orain aipatuko dut. Hori izan zen salto kualitatibo nabarmena, kooperatiba sortzea eta orain azalduko dut zertarako. Kooperatiba sortzea horrek San Agustin kulturaren kudeaketa eskuratzeko aukera eman zigulako. Hor hasi zen movida potoloa, 2011an, 10 urte gintu aurten. 2014an pasatzen gara San Agustin kulturguneaz gain Soreazu antzokiaren kudeaketa lortzera, guzti hauek, deialdi publikoekin, konkurso irekiekin eta gardentasunarekin beti. Aiar izaten dela horrelako tratu bat, favore tratu bat edo. Eta orkestu dira lehiaketa horietara bestelako enpresa batzuk eta bat. 2016an bilakaera bat, 2015 eman zen horrelako gulatu gara, izugarria, San Agustin kulturaren inguruan eta benetan dinamika oso potentea, eta horrek ero eman zuen, konfiantza hori gehitzen doa, eta ikusten da, pixkate, empoderatzen edo badoala kultur dinamika hori bere bide propio egiten, eta orduan udalak eskatzen digu, lehen ikutsi zen beste espazio batzuetan zer beste pauso emango hemen. Guzti hauetan, pauso bakoitzen azpilana dago, estrategia dago, politika dago, horrela dago, hitzen egiten da, ideia eztabaida daude, eta guzti hori ez da gertatzen magiarekin. Orduan, hor sorpengune baten beharra, ikusi zen lehen ikusten genuena, parte hartzea prozesu infinita dutako bat eman zen, urte erdiko, eta hortik sortu zen Dinamo sormengunearen proiektua. Orduan 2019an, lehen bazegoen espazio bat doitu edo, pixkate txukundu eta Dinamo sormengune ireki genuen 2019an, eta 2021 batan gortu du azkenik 3 espazio gehi beste programazio eta proiektu hildo batzuen hitzarmen berri bat, eta nahikoa itzindaria Euskal Herri osoan uste ez dagoela horrelako osotasun bat biltzen duen hitzarmen bat. Kostatu zaigu ere, urtebete bat abokatu egin hori lortzeko. Bretainiako ereduekin, ez dakin jango ereduekin, eta bar. Orduan, horratzean esan bezala beti daude estrategia, daude hori pixka eta amarka bat pentsatzera, edo horre eki behar da gogoa, denetik ez, horrelak ere daude ideologoak, daude hobeki idazten duten edo kazetariak, daude patata tortilla egiten balio dutenak, edo teknikariak, eta denak behar dira, denak. Denentzako da gana. Orduan pixkat ikusteko bilakar hori azken finean hori da, ez azpitiko kultur maila sortu zen, 2006 inguruan, hortik kooperatiba, hauek guztiak era, oso badiru justo montajea baina, garbi izan da, kooperatiba sortzeko 3.000 euro eskatu genizkion Euskal Elkarteari, eta boskatu ginen, eta sortu genuen, eta modu horretan, gero etzuti genizkion, eta 2011an hasi ginen San Agustin kulturaren unaren kudeaketan, hor historia asko dago, banon diatorren San Agustin kulturgunea 5 urteako liza bada, desakralizatu, taberna bajarri, kontzertuak egin, ez ditzen erraza izan udalaren eraikin berean dago, orduan nahiko, izan zen nahiko pultsu soziala guk badiogu, hemen ere gehiago pultsua soziala zela. Eta hori irabazten da genuen,
Herriak sinesten bazuen aukera horretan edo bere hartzea zuen eta denena eta anitza irabazia zegoen hori. Gero ja datoz gure uste ekonomikoak eta bestelakoak, baina batik bat pultso soziala zen gure erronka. Eta historia luzea du horren hasiran kooperatiba egon aurretik ireki genuen udalarekin elkarlanean, 6 hilabetez, kulturmeiak eta udalak, ez zegoen egitura profesionalik eta pixkat, hala moduz. Gero irten zen deialdi publikoa eta kooperatiba sortu dugu. Eta ondoren torrira aipatutako besteak. Gaztakit, ez duen egin usatzen. Zergatik kooperatiba? Gure kasuan ikusten egitura posible bat zen gure genuen hori garatzeko Euskal Herrian eta eskuartean genuen eredu bakarrenetakoa gure ustez. Eredu bat da, ez da hobeaz txarragoa, baina bai batez egura aukera gure barruan gure eredu propioa eraikitzeko. Kooperatiba barruan badaude kooperatiba modu desberdinak, gure kontsumo kooperatiba da, kultur kontsumo kooperatiba da, irabaziaz mugabekoa. Hau da, izaera sozial handia du, behin egitura gastuak eta urteko gastuak kobritu ondoren etekine badaude edo mozkine badaude, berriro inbertitzen dira kulturan eta bost lagun hasi ginen, gaur egun 26 gara, kooperatibaren barruan, 1,5 milioi mugitzen dugu urtero, aurrekontuan. Aurrekontuaren 97 bat aurten autofinantziatua da. 13 bakarrik da diru laguntza guztiak. Udala, Aldundia, Jaurlaritza eta denak hartuta. Nola? Malabarismo askorekin. Ez dago Formula 5 bat, baina bai daudela, sarrera datoz, bai tabernatik, bai sarrenetatik, bai lankidetzetatik, eskaintzen ditugun zerbitzu teknikoetatik, eta bar. Eta gaztuen, leko askotatik. Orduan, kooperatiba adoptatu honen hori, esan bezala pixkanaka ere kooperatibizazio prozesua ere martxan joan da eta egitura horren azpian eman digu aukera sortzeko lantalde ezberdinak, gure kasuan oso lantalde arkitektura horizontala da eta asamblearioa eta baditugu programazio taldean, baditugu kontseilu soziala langileak biltzeko, badago artezkaritza bat, badago jaguretza batzorde bat, da guk barruan sortu dugun egitura hori da. Eta ez dakitea desbideratu nahiz. Beste galdera bat, zein onura ekarri dizkie kultur kooperatibak Azpeitiarrei. Esan bezala, azken binean da, herri dinamika bat kulturatik egituratzeko hartu duen modu bat. Gurea. Norberak bere egin behar du. Ondo dagoena kopiatu, zuzenean, eta beste gauza, moldatu edo aldera egin. Egiteko modu berri bat eta eredu propioa lantzea. Nire ustez hori izan da ekarri duena eta aldatu duena ez bakarrik kultura, ez beste gauza asko eta Azpeitian azken hamarkadan edo eman den aldaketa handia. Egiteko modu aldatu zen. Orduan, egiteko modu horrek aldatu ditu gauzak. Lehen aipatu bezala aurrez inoiz elkartu etzen jendea, inoiz egin etzen gauzak egiteko, beste modu batean planteatzea, gauzak zalantzan dezente jartzea, batik bat baliabide publikoen erabilera, herriaren baliabideen erabilera. Eta horrek eman du, herria plaza bera aldatzera, bertan sortu dira beste kooperatiba batzu, orain badugu Azoka plaza berritu bat, bertan beste kooperatiba sortuta, elikadura eredu berrien inguruko lanketa batean, elikagune izeneko proiektu oso potente bat. Orduan, ez da gurea bakarrik izan, elkarlanean bestelako eragileekin aldatzen ari da beste esparru batzu. Eta ari gara ere hezkuntza lanen 3 ikastetxeekin, eta bar. Beraz, ekarri duen zer handi bat izan da, aukera berri batzu pentsatzea lehen ezinezkoa zirenak, edo deban pentsatzen dituzunak, ezinezkoa. Deba da horrelakoa da, arriskoa esan bali bezala, hori ez da aldatzenik. Bada aldatzenik, aldatu behar da. Aldatu dezatela, aldatu zen gazteek bintzat. Eta nik ere zuen espero, nik 15 urtetik kulturgintzan nabil, eta beti amesten duzu, jaialditxo bat egitearekin edo ez da egizar. Baina gero ikusten duzu,
askoz gehiago eragiterik dagoela eta uste ez duzu lekutara iristeri dagoela. Beraz, egiteko modua aldatzen da. Kultur jardunaren bilakara opara bat, hori autonomia bat lortzea, profesionalizazioa ere, hemen saiatzen gara beti horrekatzen badugu talde profesionala, baina oso militantzia maila handiarekin, herritik gertu, oso herritik egindako eta herriarentzat. Aparte hortaz, eskaintza oso joaroa, aukerak irekitzea, proiektu berria sortzea, esperez genituenak, denetik, ez dut txapakatuko zer, programazioa aparte beste 16 proiektu dugu martxan eta beste gauza pila bat. Eta herritarren garaparenako tresna gehiago, guzti herritar eta gazte eta ezein gazte kritikoan nahi ditugu, sortzailea, parte hartzaileak eta behar dela horrelako foro bat, mugimendu bat, espazio bat, eta nik ustez horre ambulatigaren parean, hortxe, osasunaren zean hortxe dago. Jakiteko, kultur jarduera integrala edo osoa bezala ulertzen dugunak gaur egun gutxi-gorara egitura dugu sormena transmisio eta ikusgarritasunaren hiru ildo horietan gabiltza, batetik programazioarekin hasi ginen San Agustin Kulturgunean, urtean 210 bat ekitaldiren media gabiltza, denetik, bolo handia edo kontzertu handiak, antzerkiak, aurkezpen txikiak, erakusketak, baina aldi berean baditugu proiektuak, hori 16 proiektu martxan, denetik dokumental baten grabaketatik hasita, 1000 proiektu. Baita ere mediazioetan eta hezkuntzaren sartua gaude, eta horre baitu gure proiektuak, eta sormen erresidentziak, arte estenikoetan, horako proiektu pila bat. Eta hitza irudia gorputza eta soinuaren eremuetan edo banatzen dugu gure jarduna. Eta beste, azken galdera puntu den, zein gomendio emango zenieke horretan lanean ari diren eragileei. Gomendioak ematen ez gara honenak, baina guk aintzat hartzen ditugunak bintzat lehen aipatu dut, anitza eta irekia izatea eta herritarrentzat begiradak beti daude. Norbera bere zilborrera begira dago, normalen eta bere interesaik eta bere txeari eta bere biharko egunari begira, baina izan dela bizkate mira zabalak eta anistasunak, batik bat anistasunak eta udalak ere suposatzen da herri guztiari zerbitzura egon behar duela orduan. Zenbat eta anitzago izan, hobe. Gaur egun gainera erronka handiagoa dugu, bai etorkinekin eta bestelako herritarekin ere. Nik uste horrendik eta gehiago ireki behar da bizkat, begira da hori. Pertsonerantzia, estrategia eta aurrera begirako, nire bukatzen da. Ez pixkat, zaila hasieratik adostea zer nahi dugu helburua dena idaztea, denak ados egotea, zaila gaude dena idatzita egoteko, ez da sekula egingo ere. Badago puntu bat pixkat izan dut aktitude pankia egitearena. Normalki egiten dut, hankasartzen dut, gero hasten gara, hobetzen, aldatzen edo. Egon behar du ere egitearen ekintzaren, eta esperientziatik zipristintzarena, eta bar, jendea segitu askatzen da aktekin, horrelako PowerPointekin, azalpenekin, postitak eta letxo joanekin. Hori egin behar da, baina bestetik egon behar du horre biskate suma mantentzen da ekintza eta hori. Eta estrategia garbi izan da, udalarekin bertan agostu behar da, udalarekin partekatu behar da, zer nahi den, egoten dira egintza planak, egoten dira bestelako zerak eta agostu behar da, edo jakin behar da, zer da, ez? Edo zer programa saldu duzu eta zer betetzen da, zer ez, hau ikusten zu, baina ez da baina gune hori da garrantzitsua. Autonomia eta elkarlanaren arteko oreka. Guk beti bi hitz hau edo bi termino hauek erabiltzen ditu beti, eta nik uste dezakit. Usteetan nik ez diat oso zabalak dira, baina nik uste hor dagoela gakoetako bat. Autonomia bandera aldatzen bada horre jarraitu behar du ere horretan. Egon daitezke gertuago, inertzia positiboak edo ez, edo izena kontra edo bat. Baina izan behar du herriak eta kultur dinamika bere autonomia bat. Baina aldi berean bestaletik elkarlana egon behar du. Egon behar du elkarlana udalari administrazioarekin, baina baita beste eragileekin eta
orduan ezin du joan bere itxurretan berea bakarrik. Jakin da hori, ez? Dantza horretan eta negoziatzen eta baina oreka hori autonomia eta elkarlanaren arteko oreka hori beti asko aipatzen dugu. Betiko fotoak eta zer? Bestia, amaitu dut, abia dira PowerPointaren kopiatu eta pegatu duan, lehen ditzen bestia zagatzen. Bestia, ikusten duzu bilakaera da ekitaldiko aldetik, eta horrela, iruditea batzekin hasi, berrenta bost, eta ez dut esan behar. Hauetatik, asko dira herri ekimenetatik etorriak, beste batzuk programatzen ditugu zuzenean, eta beti saiatzen gara horiek hori bilatzen, amateur, profesional, herrikoak, arituak, adituak, pixkate, hau da, San Agustin edo zuela esan zorien, etorri daiteke berdintza izin, talde potente bat jo, baina horrengo egunean musika banda dugu horrela, edo herriko batek liburu orkesten du, eta gero bat horretak izan izlari, berdin da. Ikusentzureko apurua, azken urtotako ez ditu COVID-arean baditu, baina ez ditu jarri hemen, eta urtean 55.000 gora. Eta, hemen bada beste foto batzuk, eta horrego, zerek. Ez da besteik, ez da sekretuik.